Bueno, azkenean gu taldean 8, bederatzi pertsona gara, orduan jende asko gara eta ja pixka nagusiagoak. Eta, klaro, bakoitza bere bizitza deko hoi, lana, bidaiak, hori. Azkenean, igual hobeto dala lagatzi eta momentu honian eta laguna bezala ondo guztia eta gainera kontzertu hau emanez, askoz hobeto. Ea jo aldegun, ze azkenean ikuste dut danok negarrez hasiko ingo garela, azkenengo momentu, baina kontzertu oso politxe izango da, momentu berezizak izango ditzu. Igual jo dugun Lucien atarikua izango da, eta hori, sorpresa be egon aldiaz. Osea, politxe izango da. No se podía quedar en la recámara, osea, atara gergendun. Gainera guretzat igual isa, gure abestirik onena edo onenetarikoa iruditzen jako. Baina oso politxa da eta azkenean hitz egiten dau situazio honetaz, ez? Errua, duelo bezala dela. Bizitzak alde asko ditzu eta bide asko ditzu be. Orduan bakoitza bere bidetik joan da eta hori zuretzat ona bada, hortik jarraitu beharko dozu. Orduan posa eta tristia alde berean daude, horregaitik esaten dugu hori. Goizero ez natu, orduak ez dita xola. Azken abestixakin nabaritzen da evoluzioa da ondala lehenengo diskatik azken abestira eta abestixak itxeko modua be, igual pixkat aldatu egin da. Baina bestela, musikalki, gu beti bandetan jotzen dugu, Eibarko bandan, Ermuko bandan, beste txarangetan jo dugu eta azkenean beti hobetzen dozu, ez? Eta gero, gure musikariak no es por fardar esaten dana bezala, baina oso ona diaz danak musikaria diaz. Eta ondo nabaritzen da nik, baina txikisak gehizan zenean be oso ondo sonatzen zeban, ze bestela ez ginen helduko garen tokira. Familia behar dezala da azkenean, ze daneta pasau alda, ez? Egun baten ondo zauz bastekin, besteak egin ez, baina azkenean betienek ezagutzen gera eta momentu honak eta txarrak izan ditu leku guztietan bezala, baina normalian esperientzia kristonekua da eta beti barrezka ibili gara, ondo pasatzen eta momentu txarrak izateko gutxi izan dira, oseak. Ona, 10 urtetan. Bai, hori da gauzia, oso politxa azkenean bizitza osoa dano batera, dano musika eskolatik urten ginen orduan, baina azkenean jende askokin ezin bakarrik momentu batekin gera. Azkenean la pegatinakin jo dugu oso kontzertu politxa beraien aurretik, talko beraien aurretik jo genduen Galdakon oso politxa izan zen, azkenean esperientzia ezberdinak dira. Niretzat ni oindala, ni oindala 10 urte, 16 urte nekasen, eta 16 urtekin estudio profesional batera joan ginen, ni flipatzen neuan. Eta azkenean gu, dano ginazen oso gaztiak. Orduan izan zen, dano joan ginazen estudiera, zuez ez abizia hemen. Baina oso politxe izan da, ze gauza, urte gitxitan gauza asko bizi dugu, maketa lehiak eta bi diska, bi bideoklip, 3 estudio profesional. Guretzat beti aurrera jarritxu dugu, abestiak ateratzen, abestiak egiten, kontzertuak prestatzen jendiantzako, eta alako gauzak, orduan inoz ez duzu pentsaten hau amaituko dala. Baina beti dakizu pasa bat dala. Eta hori nire partetik azkenean, nire bizitzaren partia izan da eta beti izango da. Eta ni nire adibidez zer tatuatu nahi dut eukitzeko hor buruan beti eta ez hasteko, baina beti ongo da gure bizitzetan ez da izito.